Joseba Amunarriz y Miren Garmendia ya tienen sus premios. El mejor patrón CaixaBank y la mejor patrona EITB de la temporada 2025 recibieron ayer sus galardones en un acto celebrado en el Asador Sutan de Hondarribia. Ba, ilusio handia, ez? Azkenian talde osoantzako sari bat, temporadan zehar ere ba, barkura igotzia, maillota jasotzia, ba, ilusio handia egiteu, eta gaur ba, hemen gaude ospatzeko. Azkenean meritua beraiena da, patroi bat aldu oso ona izan, arraunlarik ez baldin badute ematen, ez dala inor. Orduan nik beti esker hitza dazkat nere neskentzat eta bakit gaur hau lortu etela beraiengatikan. Bueno, sentitu konten bai dela egia, laugarren aldia dela, ba, seinale urte askotan ondo egin dugula lana, ez? Bai bakarrik igual, patroia biratzen da sari hau, pero bai dela ekipo baten lana eta ekipo horren lana aurten ziabogatan, gauza askotan oso ondo egin dugu eta bira, azkenen premio hau denen garaipena da eta oso pozik horretikan. Acompañar en este premio al mejor patrón y patrona es una forma de reconocer el sacrificio, el esfuerzo y el compromiso que tienen los patrones. Es también una forma de acompañar a todas aquellas personas que, como los patrones, lideran a un equipo humano con corazón y con cabeza, y es una forma también de reconocer nuestras tradiciones y de estar junto a las tradiciones y a las costumbres de Euskadi. Como te digo, la valoración es súper positiva. La Liga, además de fomentar el deporte, en este caso el deporte del remo, lo que hace también es fomentar una serie de valores con las que nosotros en CaixaBank nos sentimos súper comprometidos y muy identificados, como es la cercanía y la pasión por lo que hacemos. Bai, guretzako EITB-rentzat ohore bat dala berriro be, maillot hau patrozinatzen jarraitzea, babesle modura jarraitzea eta oro har, arraun munduari, behar dauen eta merezi dauen bultzada hori ematen jarraitzea, ezta? Ikusten dugu gure urteko kirol ekitaldi, denboraldi nagusienetakoa dala, indar guztia jartzen dugu zela hasieratik, kirol emankizun hori ahalik eta modu onenean emateko eta etxeetara modu onenean iristeko behar dan guztiarekin. Euskotrena aipatzen ari garela eta ze garrantzitsua den, emakumeen kirol hori sustatzen jarraitzea, inoiz baino datu hobeagoak eman ditugula audientzia aldetik eta jarraitzaile hori ikusten da, beharra dagoela, nahia dagoela etxeetan ikusten jarraitzeko eta hori dala gure erantzukizuna eta ardura eta horretan jarraituko dugula.